Bueno, esteban pentsako sekula inbeste zente hemen kabitzen zanei. Jode, Ibar, eskerrik asko, Benetan, eskerrik asko da nori. Zelan gaoz? Ondo? Gaur, Eibarreko 11 ezagutuko. Euskaraldiza daukagu eta danok hartuko dugu parte, Eta ez esan estek, dana JT edo JA, euskeraz mesedez, danok, Eta batxalo bere bat eurari, enbasadoreak izango zari ederra.